Erakusketa hau, soinuak, zeinuak, soinu izendatu duguna, hain zuzen, soinuak zeinu edo letra edo forma edo irudi bihurtzeari buruz da. Alfabetoei buruz, lenguaiei buruz eta hizkuntzei buruz. Komunikatzeari buruz, azken finean, baina komunikazio hartan baita komunikatu nahi ezari buruz ere, alegia ezkutatzeari buruz, alegia alfabetoak eta hizkuntzak esateko baina ezkutatzeko ere erabiltzeari buruz. Eta alfabeto propioak eta alfabeto gutxiren artekoak sortzeari buruz, informazio transito hori bideratzeko. Erakusketaren formak ere, kodetze horren ideari erantzuten dio, eta nolabait hiru lenguaia desberdinetan garatzen da 19. mendeko ibilbide hau. Irudiz, zeinu idatziz, zeinu idatzi horren baitan daude letra irakurgarriak, gure alfabeto latindarreko letrak, baina baita propio asmatutako alfabeto kodetu bat ere, eta azkenik soinuz edo bertsoz. Beraz, hiru lenguaia horien irakurketak emango luke erakusketaren osotasunaren ideia.